Tximeleta belarriak. Maili belarri handi. Ama, zuk uste duzu belarri handi eta zabala ditudala? Ez alaba, zu tximeleta belarriak dituzu. Bai, baina nolakoak dira tximeleta belarriak? Belarri bereziak dira, buruan tximeletak bezala hegaka ibili eta gauzak itsusiak mila kolorez margotzen dituztenak. Mailik espartxoa bezain latza duilea. Bai zera, belar moztu berria bezalakoa da nire ilea. Maizapi bat darama jantzita. Bai zera, soinako kuadraduna darama xakean jokatzeko. Mailik zulatuta du galtzerdia. Bai zera, behatz kuskusero bat daukat, hori besterik ez da. Maili zapata zarra ditu. Bai zera, kontua da nire zapatako sebiltariak direla. Mailik ez du ez bizkar zorrorik, ez eskolako maletarik. Jakina, gabe hobeki egiten dut korrika. Maili liburu erabiliak irakurtzen ditu beti. Jakina, horrela milak askok laztandu dituzte. Mailiri horrokari zaizko tripak. Bai zera, kontua da orkestra bat dudala sabelean. Maili neskan kameluz eskabada. Baita zera ere, hanka puntietan ilargi ere besarkatzen dut. Mailik belarri handi zabalak ditu. Zer esan behar diguzu? Tximeleta belarriak direla? Ez, belarri handi eta zabala dira, bai, baina bost axola niri.